Salesas eraikina ezagutzeko azkenengo aukera izango ditugu aste hauetan. Bisitagiratuak antolatu dituzte Iruña herriko mankomunitatetik eta urari buruz edo beraiei buruz, bisita hauei buruz gehiago ezagutuko dugu oraintxe bertan. Arratsaldeon eta ongitorri bioi. Arratsaldeon bai. Eskerrik asko. Hasi zarete dagoeneko bisitekin. Bai, larunbat honetan izan genuen lehen bisita eta sekulako arrakasta izan genuen, beraz konten eta oso pozik. Bai, orduan larun batean eta hemendik aurrera asteburuetan eta aste tartean ere eskainiko dira. Bai, astean zehar egingo ditugu arratsaldez eta gero asteburuan egingo dugu larun batean goizian eta arratsaldean eta gero igandian izango dugu goizian. Eta aste santuan ere egingo ditugu. Bai euskeraz, bai erderaz. Eta, izena emateko gure webgunean edo bestela telefonoz eta doainikan izango die, así que jende guztia gonbidatua dago gure eraikinera etortzea. Bai, zuena obrak izango direlako eta gero Iruña herriko mankomunitatearen egoitza berrian bihurtuko delako. Bai, oain dagoen moduan, oso polita da ikusteko zen, historia dakago hor eta jakin dezakegun zen nolako bizitza zeukaten hanguak, klausurako monjak eta zen nolako eraikinatzen, ez? Binon egila da, hemendik hilabete batzutara ja hasiko diala obrak, eta gure etorkizuneko eraikina bihurtuko dela, eta egoitza. Orduan, izango da oso interesgarria orain jakitia, ia nola bihurtuko den eta nola aldatuko den, eta zen nolako eraikina izango egun Iruñan bertan, ez? Eta nolakoa izango den jakiteaz gain, ere, misteriotsua eta interes handikoa da, nolakoa den orain eta nolakoa izan zen, ez? Nolako bizitza eramaten zen hor? Hori da, bisita ez du bakarrik komentuko klaustroa, gelak, erizaindegia, patioa eta liza, ikusteko aukera hori ematen du, baina baita ere haien bizitzari buruz arituko gara eta pixkatzen zen Orden de la Visitación de María, kongregazio religioso hori buruz eta egunero eramaten zituzten eginkizunak, eta bete beharrak eta oso elkarte religioso kuriosoa zen, oso partikularra eta oso interesgarria. Eta azkenean klausurakoa izatea, esan duguna, beti misterioa hor dago. Hori da, bai. Eta jendeak ikusten da, bisitetan ikusi dugu jendeak sekulako kuriositatea eta hausnartzeko edozein momentua apropos ikusten du alde batetik sartzeko eta batez ere hori saiatzen ari gara bisita hauetan iraganaren eta etorkizunaren arteko zubi hori egiten, bai alde zaharraren eta hiri berriaren arteko zubi hori ere egiten, ez? Eta orain arte klausurako komentua izan dena, publikoa bihurtzea, zabaltzea, iruindar guztioi zabaltzea. Zer nolako eraikina da, alde zaharrean aurkitzen da? Bai, justo erdian, zen dago, San zu, zer, ez? Bai, justo San Francisco kalean dago. Askotan jendeak ez daki ongi kokatzen, baina San Francisco plazaren pare-parean, edo San Lorenzo eta San Francisco plazaren artean dagoela esan da, jendea badaki non dago. Eta hori 1900 urtean eraikitako komentua, Florencio Ansoleaga izeneko arkitektuak eginda, garai hartan Nafarroako arkitektu nagusienetako bat, bazen arkitektu probintziala, eta baita ere Iruñeko eta Nafarroako apezpikutzaren arkitektu ofiziala edo. Beraz, oso proiektu interesgarria baita ere, artistikoki eta historikoki. Baita, antzinako harresia ere aurki dezakeguan, eta lehenotzan jauregi bat, gero tabakalera, izan du da aldaketa asko, historian zehar. Eta ja azkenik bihurtuko da, azkenik edo bate daki ez, binon etorkizunean bihurtuko da egoitzan. Binon bisita oso bitxia da, zen aurki dezakegu, ohiko ez dian gauzak, oain gure bizitzan ohikoa ez dianak, adibidez, eliza oso polita da eta oso bitxia,
Eta geho, bueno, pues, nola logelak adibidez oso txikitzian, ez zeukaten ia deus bakarrik, hoxe oia eta besteik ez, armairurik ez zeukaten, orduan, jo, pues, hoi ikustia ere oso bitxila da, eta, bueno, pues, jakin dezakegu nola bizizian, eta hoi gaurko eguneakin konparatuz, jolin, pues, ikusten duzu nola aldatu dan gure bizitza eta nola aldatu dan ere gizartea, ez? Logelak, baina ezberdinak direnak, klaustroa ze gehiago aurkituko dugu bertan? Badago monjek erabiltzen zuten erizaindegia, badauzkagu baita ere hori errefektorioa, da jangela pulpitoarekin, ze bertan isiltasun osoan ez da, afaltzen eta gosaltzen zuten. Badaukagu patioa, badaukagu hilerria baita ere. Ikusi ahalko dira baita ere nobiziak, komentuan sartzen zirenean, bazeukaten zonalde bat haientzat erreserbatua, eta bertan haien logelak, eta baita ere haien eskola, gelatxo bat zeukaten, beraientzat hori ikasketak egiteko. Ikusiko ditugu baita ere hori klaustroaren bi solairuak, Eliza esan dugu, ez da, bai, neogotiko estiloan diseinatuta oso polita, beirateak, polikromiak, erretaulak, eta zer gehiago, sarrera tornoarekin baita ere, lokutorioak, bi lokutorio zeuzkaten, hori kanpotik zetozten bisitariak, ez, hori da, harrera emateko. Claro, eski kontuan hartu behar dugu adibidez, beraiek, baratza zeukaten. Binon adibidez, aragila edo arraia jateko, aukerarik ez zeukaten, ez? Beraiek ez zeukaten. Orduan, kanpoko jendiak, ekartzen zuten alako gauza, binon pasatzeko beraiei, torno bat zeon, pasatzeko zuzenki, zein beraiek ezin zian atera. Eta hoi ikus dezakegu, adibidez. Edo hilerrian bertan, hor ikusten da arresiaren zatitxo bat, eta hoi antzinokoa da, eta hoi ikustia ere oso importantia da. Eta baratza ere ikus dezakegu, badie gauzak, eta korua ere, nola entzuten zuten meza, ezin zian atera mesa entzuteko ez da ere, barrutikan entzuten zuten, eta nola batzeon hor gune batzuk antzeudenako, zauden jendiare monjeentzako, eta geho goian gaixorik baldin bat zeuden ez jeisteko baizik eta goitikan ere entzuteko dana, gauza horiek bitxiak dira. Ikusteaz gain, ikerketa lanak beharrezkoak izan dira pentsatzen dut. Claro, bai. Eske mantendu behar dira gauza asko, zen iraganako eraikina da, eta historia murgildurik dago. Eta kontuan hartu behar dugu muga bat zehola hor, eta gauza asko mantenduko diala. Orduan, ikerketa asko egin die, eta horretan oinarritua izango da eraikin berria. Orduan, hori mantendu egingo dituzu, gainera hilerria ere dago hor, gorpuekin pentsatzen dut. Ez. Bale. Utzi dago, bai, kendu dute. Eta orduan, hori, historia mantendu horretan, memoria eta bar, mantendu orduan, errespetatu egingo duzue. Bai, eske, beharko, nahi dugu gainea, eta adibidez, historia ere jakiteko eta ondo ezagutzeko, azkagu ere hormetan, edo paretan, testu batzuk ere oso bitxia deana, eta agian batzuk ere mantenduko die, edo egingo ditugu bain argazki asko, gauza horiek ere izateko, eta etorkizunean mantentzeko guk geu, eta izateko hor, geho ikusteko eta jakiteko nolakoatzan izango etzan eraikina, ez? Así que hoi dana mantenduko da, bai. Badago adibidez, kartela bat oso kuriosoa, justo nobizien ikasgelan, hor atearen gainean jartzen du.
aquí no se dice ni pero, ni cómo, ni por qué, ez? Eta horretaz ere arituko gara pixkat, olako bitxikeriak edo Claro, aurkitu ditzakegu. eske kontuan hartu behar dugu, oso gaztia sartzen ziala, ez, neskeak. Orduan, pues, ohitura hartu behar zuten, zen, eske, etzun deus ikusirik, pues, beraien bizitza, pues, bizitza berreiarekin. Orduan, pues, behar zuten momentutxo batzuk hor, pues, venga, pues, zorrotza izateko, eta hor dakate eskola, bueno, hau hain beldurgarria agian izaten da, ez? Binon, bai, pues, jolin, pues, hori ikusi behar da ere, ez? Jakiteko, zenolako pues, bizitza azken finean eramaten zuten. Orduan bisita hauetan ikasiko dugu hori nolakoak ziren bertako jendea, ze nolako aldaketak izango diren, nola aldatuko den eraikina, eta bisita gidatu ezberdinak egingo dira edo bai? Ez, bisita berdina izango da beti, ezberdintasun bakarra, batzuk euskeraz, eta beste batzuk gazteleraz, eta hori da, publikoa edonor etor daiteke, bai iruindarrak, zein kanpotarrak. Eta orain dago moduan, ja ikusiko dugu zen, bueno, pues hor dagota, eta horrez aparte jarri dugu, argazki handi batzuk ikusteko nola gehatuko dian pues, estantzia batzuk, logela batzuk edo gune batzuk. Orduan, pues, bisita horietan jendeak ikusiko ditu gauza horiek, bata nola dago nuain eta nola gehatuko dan. Aste santura arte eskainiko dira bisita hauek. Aste santuaz hortik aurrera ezakit? Ez, apirilean osoaren zehar izango die bisitak, eta, eskaeraren arabera agian maiatzean ere egingo ditu. Bai, obrak noiz hasiko dira? Udazkenan, ez dakigu, irailean, urrian, azaruan, udazkenian, bai. Eta gutxi gora bera 3 urtez izango die hor obretan ta hoi, bate daki, ez? Bakigu noiz hasiko dian, gauza hauek inoiz ez dakigu noiz bukatzen dian, ez? Eta zergatik da proposa mankomunitaterako eraikin hau? Bueno, pues esan duguna, ez? Oain arte oso itxila izan dudan eraikina da, eta gu zabaldu nahi dugu guain, justu mugan dago, orduan, lehen barrura ikusten zuen edo begiratzen zuen eraikina guain kalera begiratuko du, eta horretaz aparte gu erdi-erdian izango gea, herritarrek gure eskura izateko dandana, eta horretaz aparte beste erakunde batzuek ere izango dute aukera bere mintzaldiak, bere ikuskizunak edo emanaldiak ere han egiteko, zen zabaldu nahi ditu gure, nahi dugu gure eraikina guztiei, horregatik oso aproposa da guetzako, erdian izateagatik eta besteei ere aukera emateko erabiltzeko. Mojak noiz arte izan zirenan? Bai, bilezteren 20. mendea hasieratik, justo 1902 urtetik, 2003 urtera arte, beraz, 100 urte, 101 urte bete zituzten hor. Eta 2003 urtean ja komentua abandonatu egin zuten, 6 besterik enditzen ziren, eta joan ziren Gasteiza. Eta Gasteizan hor la Visitación monastegiarekin batu egin ziren, justu Gasteizko unibertsitatea dagoen tokian, pare-parean badago komentu baitere neogotiko bat, eta bertara joan ziren. Eske, gainera gehatzen zianak oso adinakoak zian, horregatik juntzian zen, normalian beraien tartian ere zaintzen zituzten eta hoi, binon, klaro, eske, gehatzen zianak oso adinakoak zian. Horregatik, Gasteizara juntzian. Eta ordutik, 2003tik utxik egon da? Bai, geho 2010an erositzun mankomunitateak, eta ja 12an eta 13an bisita batzuk egin zian, eta oain ja, azkeneko aukera izango dugu, zen ja hemendik oso gutxira obrak hasiko die, hasi que, hau izango da azkeneko aukera. Eta oso interesgarria ematen du?
Bai, bueno, bitxia gainea eta oso eragarkarria zen. Bueno, alde batetikan, esan duguna, ikusiko dugu historia eta jakingo dugu eta ezagutuko dugu historia, eta bestaldetikan etorkizuna ere aurre horrian izango dugu, orduan, oso interesgarria izango da. Eta gaina Jonek oso ondo egiten du, hasi que merezidu bai. Eta nola apuntatu gaitezke? Bai telefonon bidez, edo bestela gure webgunean, hor izango dituzute data guztiak, ordutegi guztiak, eta doainekan izango die bisitak, hasi que animo. Ba, mila esker, eta bai, ikusiko dugu elkar han. Bai, mereziduta, bai. Eskerrik asko.